Kaixo, ni sokna naiz eta zorrotz egingo dut. Kaixo, ni Aizea naiz eta Prat egingo dut. Kaixo, ni Alejandro naiz eta Bipi egingo dut. Kaixo, ni Xabi naiz eta Luis egingo dut. Kaixo, lagunok, gu zorrotz eta gutxi gara. Planeta gorria gatoz. Gu Bipi eta Prat gara, planeta gorrian bizi gara. Kaixo da. Kaixo Prat, kaixo Bipi. Zer egiten duzu hemen? Aztertuta nago, zerbait egiten duzu? Ez, ni oso bezainago izarret begira. Prat, entzuten duzu zarata hori? Bai. Bai, begira. Gure gana dator. Neskutatuko gara. Zuretan korrika. Ez azteko berriro izango dizut. Bat, aurkitzen baduzu gauza bat lurrean, hartu zati bat eta sartu poltsa ginen. Bi, alba dezu. Ikusten baduzu gauza bat zutik, alba dezu. Hartu pixka bat eta sartu poltsa urdinak. Eta hiru, bai, gutxi bat tontoa uste duzu. Arratsaldeko 6-an etorri nire bila. Sorte honetako. Kaixo lagunok, planeta gorrian nago. Ikusten baden, nire ingo naiz beste aldera bizkatzen.